Jon Sagalata biok, beste gidoigilea ginen hitz egiten vampiros. Kontratu ginen hori vampiroren gatazka edo interesgarriena hilezkortasuna dela. Gogoratzen naiz, hasi nintzela irakurtzen, han Madrilen ez dakit taxi baten ez dakit zer, gero abioi hartu behar nun Donostiara etortzeko ez dakit ze movida neukan, eta bukatu nun lur hartu baino lehen. Bai, goian neon, ze gogoratzen ez arrazkia atera nire buruari, ez, abioian, gidoiarekin, eta gero igorri bidaltzeko, ez. Normalki pelikula bat egitea oso zaila da, baina kasu honetan bai. Kasu honetan proiektua bereziki zaila zen, protagonista 12 urteko neskatia delakotz, barnekaldeak edo mendietan grabatu genuen, kobazuloetan, laku batean. Baserrian bizi den gizon bat, baserritar bat, bakarrik bere hauntzekin, ardiekin kasu honetan, orokorrean izugarri gustatu zitzaidan, ez? Amaiaren, haizeak interpretatzen duen personaiaren bidai guzti hori, ez? Mendeetan zehar eta argiaren bila, ez? Iluntasunetik argiaren bila, ez? Eta non, topatzen duen Kandido, bera argitasunean lurra oso lotuta dagoen personai bat, bera ere bere itzalean eta bere suminduran eta bere iluntasunean bizi den horrekin topo egiten du, ez? Pandemia agertu zen, eten egin genuen grabaketan. Ez genekien zertzena ditxosozko virus hau eta pandemia guztia ez genekien. Orduan, pelikulako 8 kide autokonfinamendu baten egon ginen, baserri baten, 12 egunetan, eta horrek asko lagundu zuen. Haizea eta biok narteko hurbiltze hori, ez? Zaila zen. Gero zorionez bukatu genuen grabaketa, geratu zaizkigun 3 aste horiek, eta postprodukzioa bai, hankaz gora geratu zen, estrenatzeko lehenengo data bai aldatu genuen, prozeso luzea. Corpus Christi. Pelikula zabaltzeko posa, niretzako da posa. Alde batetik deskantzatzeko bai, pelikula ez da gurea, izango da publikontzako pelikula haiek ikusteko, hori da helburua, eta orduan, alde hortik, posik. Hor adibidez, Paul Urquijo aitzindarietako bat izan da, ere bai, fantastikoan, eta bai nik harrapatzen dizkot loturak Rementarirekin, ez? Fantastikoa eta iluntasunetik baserri edo, baserri inguruko girotuz, garai batekoa, ere bai, honek, naiz eta honek beste bidai luzeago bat egiten duen. Handia, oso pelikula polita da, nahiko poetika, bisualki oso zainduta, bai, erreferentzia da. Beti komentatzen dut, haupa etxe beste, bere garaian nahiko ezberdina izan zen niretzako, komedia hutsa, euskaraz eginda, eta, ez dakit, hortik aurrera joan zen poliki-poliki hori, mugak apurtzen edo gai ezberdinetaz hitz egiten. Behar dugu kontatu ere bai geure arbaso, geure mitologiari buruz, aklarre orain dela gutxi egintzen ere bai. Hor daukagu espazio handi bat, ez? Eta historian geure gauzetaz kontatzeko, ulertzeko, non gauden gaur egun. Niri zinema gustatzen zait, orokorrean. Lehenengo pelikula egin genuen, lehenengo pelikula thriller da, jarri guztiak, drama fantastiko hori edo ipuina, magikoa. Ez dakit zer izango den 3. pelikula, baina beti esaten dut gauza bera, nik pelikula onak egin nahi ditut. Eta ez da hain importante niretzako zen motako pelikula, zen generozko pelikulak. Importantena da historia politak edo hunkigarriak eta pelikula onak kontatzea, hori da nire helburua. Bai, lanbidean izango dira 33 urte, igual pelikulekin gutxi xao, baina bai. Nola? Bira, hasieran neukan ilusio berberarekin, eta asko zen lasaiago ere bai. Eta hasiera baten dena jakin nahi duzu, dena kontrolatu nahi duzu, gero konturatzen zara, harik eta gutxien kontrolatu hobe dela, askeago sentitzen zara, eta hori da, hasieran neukan ilusio berberarekin. Nik uste dut, garai hauetan behar dugula etxetik atera, desiatzen ari gara.
antzokietara joan, kontzertuak ikustera joan, zinera berreskuratu zer den, baina konkretuki zinearekin daukanik zer esanik, ze zinea, bueno, zinean espektakuloa ez duzu etxean disfrutatzen, ez da gauza bera. Baina nik uste badala garaia berreskuratzea zer den zine baten barruan iluntasunean, hasiera-hasieratik, telefonorik gabe, sukalderik gabe, familiarik gabe, zentratuta egotea baldintza horietan, ez? Imagin hori, soinu hori ez duzu sekular harrapatuko etxean.